Inoiz ez dizut ezer eskatuko, zaude lasai, esan nion hasieran. Historia baten lehen zedarria jar dezaken esaldietako bat da. Azkena, gertaeren bilakaerak landatu ohi baitu. Neureganatu nahi izan ditudan gizonak ez ikaratzeko, astinduriko bandera zuria. Premisa estrategiko bat, hurrengo kapitulurik izango zen ala ez, axola ez, eta itzulingururik gabeko eskaintza egiten nienekoa. Koltxongi gainean elkarrekin buelta batzuk ematea zari naiz. Baina izatez eta egitez, norberaren debozioa errail artean sartzean ekosoa da, eta inorena gobernatzea aldiz ezinezkoa. Esan nahi dut iristen dela une bat, non burujabetasuna eta berezko joerak ados jartzea borroka abailgarria bihurtzen den. Ahobiko aiztoa da esaldi arranditsu hori, zintzoa izan da ere. Esan izan dut, harremanaren norazkoa bideratuko zuelakoan eta hutsaren truke saian intekela sinistuta. Melodramaren xarmak harrapatu eta heroi izendatzen nuen neure burua Monestil de Bilbre film partikularrean. Protagonista erdipurdikoa izan naiz baina, gidoia behar besteko duintasunez jokatzeko ez gauza. Duintasunez edo koherentziaz hitz bi horiek sinonimotzat har balitezke. Hitzak eskatu nizkion emeri. Horrela egin nion traizioa neure buruari, horregatik utzi nuen eme. Horregatik utzi zidan joaten. Sekula ez nizu maitasunik agindu, esan zidan amaieran.